Tolosaldeak Euskal Herriko beste eskualdeek dituzten osasun zerbitzu berdinak izatea eskatzen dugu. Zentzu horretan, privatizazio prozesuari stop esateko garaia dela uste dugu. Duela hilabete batzuk, Tolosaldean sortu zen osasun publikoaren aldeko koordinadorarekin bat egin eta beraien lana txalotzen dugu. Izugarri pozten gaitu, herritarrak antolatu eta gutxieneko eskubide diren horien alde lan egiten ikusteak. Bildu eta Bildu osatzen dugun familia politikoek, ezkerrekoek izaki, beti aldarrikatu dugu osasunaren izaera publikoa. Horrela ez besterik izan daitekeelako osasuna unibertsala. Herritarren osasun eskubideak bermatuko dituena. Horrela, bat egiten dugu koordinadorak egiten dituen eskaerekin. Ospitale publiko baten beharra eskualdearentzat eta mediku espezialisten zerbitzuaren publikotasuna. Kontzertazioei bizkar emanez. Azken finean, osasuna ez da negozioa, eskubidea baizik. Horregatik, hemen gauden guztiok, maiatzaren 22tik aurrera, udaletan zein aldundian, koordinadora honek dituen aldarrikapenekin bat egin eta koordinadorarekin bat, lan egiteko erantzunkizuna hartzen dugu. Beraiek dira bertako langile, erabiltzaile eta interesatu. Beraz, beraiekin bat egingo dugu bidea. Hori guztiagatik, datorren larun batean, maiatzak 14, eguardiko 12 trianguloan, osasun publikoaren alde antolaturiko manifestazioarekin bat egiten du Bilduk. Eta herritarrei bertara agertzeko gonbitea luzatzen dizuegu.